Kaixo, kaixo, nire supertxiki eta superfamilia, zer modu zaudete. Jakingo duzu da, zure seme-alaba, ikaslia, ondo egoteko, lehenengo gauza gu helduok ondo egon behar dugu, gurasoak ondo egon behar dugu, bestela nola lagundu, bai? 4 gako emango izkizut, hau hobeto ulertzeko begira. Lehenengo gakoa da, deskantsu txikitxoak hartzea, hau da, 3 minutu, arnasteko, bakarrik egoteko, begiak itxi, musika jarri zaite. Zergatik, ematen du gutxi dela, baina laguntzen dute. Bai? 2. gakoa, laguntza sare bat eukitzea, bai? Hori da ere norbera zaintzea, agian izan daiteke bikotea balein baduzu, aitona-amonak, familia, lagunak, komunitate bat, profesionalak ere izan daitezke, honek laguntzen du. 3. gakoa, norberarentzako denbora izatea errudun sentitu gabe, irakurri, ibiltzea joan, idatzi, meditazio egin, deskantsatu pixka bat, 10-20 minutu, egunero, azkenean umorean eta zure autorregulazioan laguntzen du. Ados, eta 4. beste helduekin elkarbanatzea. Nik bolarak izan ditut, agian ezin izan ditudanak, arrazoi bat edo beste dela eta behar izan dut, bai? Agian, sentitzen duzuna bestekin elkarbanatzea, bakarga emozional hori jaisten du, eta azkenean bakardade hori asko jaisten du. Bale? Bueno, espero dut lagundu izana, 4 gako hauekin, eta hartu zuen deskantxoak. Benga, egun ederra izan.